Kaixo lagunak, gaur uraren bidaia magikoa deskubrituko dugu. Prezaudete abentura honetarako? Begira, gure inguruko ura beti da bilmugitzen, baina nola? Eguzkiak ura berotzen du eta lurruna bihurtzen da. Begira, euritantak desagertzen dirla dirudi, baina ez, hodietara igo dira. Hodeiak benetan lurrundutako uraren tantatxo txiki-txikiz osatuta daude. Denak batera daudenean, hori da zerudinean ikusten duguna. Hodeiak oso astunak bihurtzen direnean, ura berriz erortzen da lurretara euritan, elurretan edo txingorretan. Eta azkenean, ura berriz iristen da ibaietara, lakuetara eta itsasora. Eta horrela hasten da bidaia berriro. Ikusi duzu ezein magikoa den uraren bidaia? Hurrengoan, euria egiten duenean pentsatu, uraren zikloaren parte dela. Ikusi, uraren zikloa amaigabea da. Hurrengoan, euria egiten duenean, gogoratu hau, agur eta ikusi arte lagunak.